Arratsaldeon eta ongi etorri Andre Mariaren zeruratze bezperako salbera. Txupinazuarekin piztu da herrian kaleko aleitasun girua. Herriko plazan pozik abestu dugu ondo pasau Andre Matxek. Andre Mariari salbea kanta unkigarria pozik abestuko diogu aurten berriro ere. Merezi du bizitza ospatzea. Horrela, bizitza ederra dela adierazten dugu eta zoriontsu izateko irrika bizia dugula. Azkoitiko Kristau elkarteak Jesusen ama oroituz egiten dugu festa. Andre Mariaren zeruratzearen misterioa. Kristau elkartea horregatik bezperatik biltzen da postgiruan kantari salbea kantatuz, Agur Maria, Mariaren ederra abestuz. Aurten gure ospakizun hontan ongi etorria ematen diogu gure herritar eta San Feliu de Llobregateko gotzaiden on Xavier Gomezi. Ongi etorri, Xavier. Pozik ikusten zaitugu gure artean. Ederra da herrian elkartasuna, elkarganako errespetua, behartzukeikiko solidaritza, pakea eta denok bat egitea zenide elkartasunean. Ezin diogu Andre Mariari salbea abestu munduan sufritzen ari diren guztiak oroitu gabe, era berezian Palestinako herrian. Giro hortan hasiera eman dezaigun ospakizunari. Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, Salve. Salve.
Ora pro nobis Santa Dei Genitrix. O beneficiato promissionibus Christi. Ixure zazu jauna gure bihotzetan zeure grazia, eta ingeruak esanik zure seme Jesu Kristo gizon egin dela jakin dugunok, egizuaren nekaldi eta gurutzearen bidez, eta Andre Mariaren otoitzari esker irits gaitezela piztueraren ospera. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Santa Maria, angoikoaren ama, errekutu ezazu, gu pekatarion gaiti, orain eta gure, eriotzak orduan. Amen, Jesus. Bukaerako, Amabirkinan edertasun abestuko dugu.
bihurtzera zuri bihotza. Gaur eguerdian 12 mandiogu basiera, ez da, herriko festei oso giro antxeo naiz. Oso giro egokian eta esango nuke niretzat koherentean. Ez da, festa bakarrik oroitu ditzagun sufritzen ari diren hainbat eta hainbat. Eta nik urteroko leloa, tombola, irikita dago. Badakizute, eskatzen dizuegu, hoxe, ez da gure laguntza xume hori, baino eragina handikoa izaten dela, baita ere kanpoa bialtzen dugu. Sufritzen adiren hoiei, Beraz, festak, festa. Arduratsuak, errespetuz eta koherenteak, ez da? Bueno, eta gaur, Xabierrei, nahi diotutzi, bedeinkapen aurretik zerbait esatea, pozik, benetan pozik gaude, bera gure artean ikustea. Gure artetik sortua, gure ere bada, beraz hitz batzuk esango ditu. Egia esateko, ez dauzkaz prestautek urtero bezala honan entorren, horko aurkixen, aldamenian, lasai, salbea eta Ama Birjinaren edertasuna abestera, zuekin batea, dano batera, tradizioari helduz, eutxiz, eta prestauta ditudan hitzak bihar konpartitu bitut zuekin. Honekin batera zer esan didet, bihar hemen daukegula aukerarik ederrena Kristau fedearen edertasuna elkarrekin ospatzeko, bihar ospatuko dugun meza nagusixan. Ondo pasau Andra Masek, erretorek esan duen bezala, errespetoz, alaitasunez eta begiratasunez. Ondo izan eta bedinkapen hau eraman ezazue zeuen etxetara, gehien bat gaixo edo bakarrik daudenei, zeuek izan behar dezute danontzat jangoikoaren bedinkapen ezaugarririk importantena. Hauna zuekin zure bedinka zaitzatela jangoiko guzti aldunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak. Amen. Zoazte jaunaren pakean. Eskerra